papa, zer zabi? Zelan? Ondo tazu, zeu zaude. Ondo. Bai. Zer zabiltz? Kalderoa joten. Salda papa barrunak eta jateko. Ez, lehen bai, baina ez. A ver. Así que, hau da zure etxea? Nore etxie da. Baina oso magikoa da, Bai. Katxo bat ikusi detenakin, ulertutut gauza asko zureak. Netako neure inspirazioa amendik dator. Ni mundu hontan baldin banao, errudunak baitaren ere gurasoa die. Trikitixa bakarrik entzuten za. Ja. Nire amak esaten ziten, ezin da, nola eramango du nik neska bat? Soinua jotzea. Ze, ez zuten neske jotzen. Eta hor nik borroka handia aukin nuen. Baina nintzen pelma, nire amatxik jotzen zuen soinua. Ah, bale. Wow. Eta hoi galduen da? Soinu galduen? Apurtu egin zan. Ah, bai, Bai. Wow, ze pena. Gorria omen zan, anai arreba guztiak kantu horiek ikasi zituzten. Azten da, bai, hau kantatzen genuen, eta Markesaren alaba, eta gogoratzen da letra guztiak. Wow, ze polilla. Daukatena da, nire ama kontatzen ditena, ordunik nire pelikula iten barruan, ez? Fandero joti ez da bakarrik, fandero jotie. Zer gauza asko dekoz. Horren ingurun goza pila bat daude. Baina pillo, Nik Euskal Herri oso ezautu dut, Neu bezke hor nabil, eta... No junaz, arratiara joten errameri batea, bizikletagaz. Eta holan ezagutzea Euskal Herria. Hau ezin da galdo. Osea, zarma hoi itxeo edo kuriositate hoi irekitzeoz, eta ez? Ezagutzeo, zer da laia bat, zer da besti. Nola joten zanek kalderu edo. Zo zer berezixe da eta oso importantien ere bizitzan. Bai. Egur guztien nola forratzen duten. Ja, behitu, increíble. Hau borobilagoa da nire baino, nire forma bai baino. Goten baldin mazera Txinara ere bilatuko ditezu. Eta Kolombian, Brasilen, ez duzu Brasildarrik zu, nire daukat bat. Hola, joten da, ez? Holako zozer. Erabiltzen dute hau eta hau, baina ez... Transmisio lan handia izaiten, ingazti izan da. Ni ere, hainez deskubritzen kantu asko, hartzen dituzunean sarean, esaten dut, ai ama, kantu hau, norena zen. Hoi guro transmititu. Ez izitie karka bat en plan, hau da laia bat, tal, ez. Zatxik ez dut atarako Instagramien. Igual kaletik, igual da nebre pizkate performance, baina gure tatari zuekoakaz, kaletik. Txapelagaz diaz dut kentzen, eta monatzu asko torten direz, ai, que mono! Tari, baina gazte bat, como hostia, txapela deko. Ba horrea, zure ideia hoiekin era. Ze nigo horretzen ez, ni txikian itzanean, trikitilari izatea zan, hori zarren kontua da. Elektronika argi dauela, que jendie ustetan jako pilobet. Ba, hoi indute baiukakuk, edo Rodrigo, ba, sartuko gu hau. Tan sugiroz, por ejemplo, boom hori izin zan, brutal, Bai, nik jodet klasean ikasleekin regatoia panderoakin. Eta galitzen dira, baina, jodaiteke. Beti pentsetaut, zozer barri inbida. Hoi mantendu baino, zea. Jarraitu behar da gauzaki. Beitu tapia, jaseko, zea, orkestra bategaz, de locos, brutala da. Edo neomak, keparen zorginak izin diz. Zuk jaso dezu guregatik, zarragoengatik. Bai. Ba, guk jasotzen duguna zuengandik ere, kristona da. Ba, beitu. Eta jarraitzen dugu ikasten, alkarrekin egin behar deula bidea. Bai. Baina ez goaz gaizki,